Kaixo, ni Enara Garmendia naiz eta hau dira nire lehenengo biliburuak, Erein argitaraletxeekin atea ditut. Eta, hau da Etxetik Ameriketara, gaztetxoentzako eleberri bat, eskola jazarpena edo bullyinga dena tratatzen du, baina horretaz gain lagunen arteko harremanak eta asko sakontzen ditu baita. Eta dago Amerikako estatu batuetan oinarritua. Orduan, irakurrentzat espero dut aukera bat izango dela baita ere, kultura hori ezagutzeko beste era batean, herrixka txiki bateko kulturan, hango betiko hiri handiak izan partez. Eta liburu honetan daukagun protagonista da, hemen Maia da protagonista, eta Maiaren neba txikia, Gorka izena du. Eta honetan, Gorkak ez du inongo lagunik, inongo arazorik lagunak izateko, baina izango dute antieroi bat izango dugu liburuan, dela irakasle bat. Beraien aurka jarriko da, eta gure 3 protagonista txikiek Gorka eta bere 2 lagunek nola aurre egiten dioten ikusiko dugu pixka bat liburu honetan.